Pois esate pio, gaur parte dut eraldeko, alperri ekarri auto, ze asmoaek. Etxe, orde, ze arrastro ditu ematen, lehelo aldixe dira, eta, a ber, zauzo botatzen. Zeuzen goi hola, zeuzen eriko. A ver, zeuze bilatzea una mendik. Argi. Bide arrasteletzen da. Pio, atento nahi, porque ni balaipe gara hona da bestea eta itxeat etortzen da argian. Bai, lasai, atentu antxo, oingun ez aldingo. Orde, oi ikusi alde! Azuero! Pio, ameno, olarraztu ziok, landaran da harrixen da gani. Pio, hemen txeziok, Horra da, horra Bai, hemen txiok. Bai, gainan, orde! Ostia, harra zaurdi, irik amendik egomerdik. Bai. Ostia, menko, ondio, harra prepara jaun, orde. Guazen nahi. Guazen ezkar. Martxan goio, porque jendizitorrek. Besta. Inortea baino ez iso esan, favorez, jainko izenin, Ez, baino guazen nahi, porque jendizitorrek. Bai, guazen. Depositu ustuerko, jau? Ostia, Eta nahi da. Iaztien? Ostia, ortizo zioak. Kaben sotz, oine etzik ez aurrea eta ez atzea. Ostia! Bai, gaur gure semea gurasoen bazkaltza etorri garen guntxun, egin dira? Egunen baten, bertan gauko ziuk. Bai, holako zoze paso gari. Zein denon? Bai, zein da? Mostu! Xili, bai? Gure deniz? Nola ba? Zeinuna? Zertenean gure semiatik? Urrateko amarkinatik, hau ez da hola gauko. Kila hostia. Erretxautan papela nundan. Hone papelik. Joder. Erostan de papela. Bueno, nire zoizu otzozoa eta hartzan martxea edun. Nazaten jo. Nordera. Hemen. Hone ontsa hartu bai ontxez. Adri! Eguardion, untxe kagainin, irin akordau. Zan bernean ni bierrena gungo, Ni bierrena izango izin. Gaur, asti da geho, astatzua geho txaintxo ikitzek eta gaur, bota erdia bat. Osa que, oxa, egu gari junta baina ni atzo prepagoinan ertirikin, nien itxiko ez izan. Así que, kontu zili eta bota bazut asko, Beka, nengo aiu.
Gari, gaztie, zauze. Itxako zauze. Ez motein izan. Imago eta. Zai. Bale, hau bintzat. Zartu hurra. Egon, ega zen izan. Bale. Neikue. Atxango bia. Zomadek. Bueno, amaren kontura. Balue. Ugaiu. Eskata? Ez motein. Ba, nirez. Tuktu alez hori, hori zuberaten. Hostia, hostia. Ata azkena. Ega, hauzi, iretxan. Ondi zi, no horrein. Eusta barri. Hori zuberaten. Naturali. Ikusten legau. Zazpiaren aia. Zazbiarna. Hau da lehena. Lelena. Bat, bi, hiru, lau, bost, sei, zazpi. Astier! Hei! Oi, festier! Ondi goizoek? Zer du txau? Xire, ondi? Bueno, honera mutxazte. Kamaero! Hau txitezio. Ez ni naun bilardin. Hau da, pregonekin hau txitezio gara karutzen okraia. Bale, orduan, bale. Noiz zertetzek. Nintzen jarritan. Bale, panexien hona bilizai. Bale. Astier! Egon, txek. Venga, pio. Ui, buru baini. Hostia, atzo sartu gian pipera. Noske ordu baitxo, paskaltzo. Gure ama honen. Ma! Sei, Julen! Zer da, paskaltzo? Makarra eta matikin. Hoxe oztan moralda. Bai, juntzatxo gixer ostean motzanea favorez. Motzanez, otzuna. Motzanea! Hoxe ba, otzuna. Ale! Amai handi hori itxua, manber. Arrazio ma motzanea hoia. Me paten du. Ni beti musik tope guztena baino, sartu nahi bai. Sartu pipera en orde. Hostia! Dios. Argi Sanja. Keluar jauh. Bukti apa? Ya, Syamre, yang maju. Hau atitza aldeki. Zalde hon. Eta presentadore zuloa. Lehen sartu da, ez da zaldure. Hoxe haizi laune, laune. Kartzen da hostia. Norde zartu izan. Honi hemen barru nuen, azper nire. Hombre! Bai, isa ez esaten dana ire sekretu nik esan txatela jendie. Nola bilen bani, nina bazarren akoratzen? Boi bani esan txeganez, danai kontatzen egu bileaz.